aurreko bideoan katelinealeko alkanoak aztertu ditugu. Hau da, irudi honetan ikus ditzakegu katelinealeko ba, alkano desberdinak. Karbono bakarra daukagunean metanoa, birekin etano, irurekin propano, eta horrela karbono kopurua igotzen joango gara. Orain gerta daiteke, kate nagusi bat izan da, kate lineal bat izan da, adibidez, hemen ikusten duzuena hau, bertatik beste kate batzuk eskegita egotea. Hoiei deitzen zaie erradikalak. Erradikalak dira, ba, gure kate nagusitik eskegita dauden beste karbono multzo oiek, bai? Kate hoiek. Orduan, hoiei ere izen bat dagokie, eta hori da ikusiko duguna. Adibidez, guk esan dugu, karbono bat lau hidrogenorekin dagoenean metano deitzen dela, ez da? Baina zer gertatzen da, nik ezin dut hartu metanoa eta zuzenean erabaki metano hau beste karbono bati lotzeko. Ezin da, segaitik bat dagoeneko lau lotura diktuelako, lau hidrogenorekin, eta beste bat jartzen badiot, orduan bost izango ziren, eta bost ezin da, karbonoak egin ez, lau lotura izan behar dituelako. Hori dela eta, egiten dena da hidrogeno bat galdu. Bai? Hemen ikusten dugu, ez da? Orain, metanoa izan beharrean eukiko dut CH2 eta laugarren lotura egingo du beste karbono batekin. Hemen ikus dezakegu, hemen daukagun hau, hemen tse jarri dut. Bai? Ikusten dugu, hemen daukagula katena nagusia, bat bi iru lau karbonorekin osatuta, Eta hemen daukagu beste erradikal hau katena guziari lotuta, ezta? Bueno, ba, ikusten dugun bezala, ondo egon golitzateke honela, ze karbon honek baditu iru lotura eta labugarrena egiten du katena karbono honekin. Beraz, jakin behar duguna da, ba, kasunetan, metanoa erabili beharrean, itzori erabili beharrean, erradikalek hil bukaera dutela. Konkretuki, erradikala bera bakarrik adierazteko esaten badidate bere izena jartzeko erabiltzen da metilo. Bi karbonorekin, ba, etano izan beharrean, gogoratu horreko, ba, irudian ikusi dugula CH2, CH2 dela etano, ba, orain, egiten duguna da, hemen daukagun hidrogeno bat galdu, eta orduan izango zan CH2, CH2. Bai, eta lotuta egongo litzateke, ba, katena guzitik hemendik adibidez. Ordan kasu honetan etilo izenarekin ezagutzen da. 3 karbonorekin propilo, 4 butilo, pentilo eta horrela. O ikusten duguna amaiera hori erabiltzen da eurek bakarrik daudenean. Baina ikusiko dugu orain zelan adierazten den kate nagusia erradikalarekin batera dagoenean, hau da, alkanoa darkatuak ditugunean. Bueno, hemen dauzkagu bi adibide. Hasiko gara hemen, daukagun eskerraldean dagoen honekin. Lehenengo eta behin, egin behar duguna da, kate nagusia zein den erabaki. Eta kate nagusia, hemen jarri dizuedan bezala, beti izango da kate luzeena. Hau da, karbonos eta hidrogenos bakarrik eratuta dauden sustantzietan, komposatuetan, hartzen dena da beti katerik luzeena. Orduan, hartzen badut adibidez, hemen daukagun kate hau, eta kontatzen baditugu karbonoak, hemen ditugu bat, bi, iru, lau, bost eta zei. Baina badago beste aukera bat ere, pentsa dezakeguna eta da onako hau. Hau da, azten bagara kontatzen, hemen ditugu bat, bi, iru, lau eta orain berantza, bost eta zei. Karbono kopurua berdez adierazita daukagun hau, eta Beste hau, gorriz dagoen horretan, berbera da, ez da? Beste aukera bat ere, badaukagu eta da onako hartzea. Hau da, bat, bi, iru, lau, bost eta zei. Ezabatuko dut alboko adibidea ikusteko hemen adierazita iru aukera desberdin hoiek. Bueno, hemen ditugu iru adibideak. Bi oso antzekoak dira. Iru garrena, askena, desberdin du egiten da. Zagaiti dira lehenengo biak antzekoak, Ba, fijatzen bagara, kate nagusia hartzen badugu hemen bi erradikal izango ditugu eskegita, gainera, hasten bagara hemen dikontatzen bi garren karbonoan daukagu, eta erradikal hau karbonoan, ez da? Bat bi iru. Beste hau hartzen badugu, hemen ere bi erradikal ditugu. Eta ikusten badugu, hemen dikazita ere bi garren karbonoan agertzen zaigu eskegita, eta hemen iru Bat bi iru. Orduan, Artze hau, zein hau, gauza bera izango litzateke. Biek bi erradikal dituztelako eta kokapen berean daudelako. Hau da, eskumaldetik azita, bigarren eta irugarren karbonoetan. Irugarren adibidean aldiz, hemen erradikal bakar bat daukagu. Hau da, ikusten dugun bezala hemen iru karbono ditugu, baina multzo hau karbono bati bakarrik lotuta dago. Hau da, kate nagusiko karbono bati dago lotuta guztia. Ordan, hau kontsideratzen da erradikal bakarra bezala. Bestetan, bi erradikal desberdin ditugu. Orduan, kasu honetan zer egiten da? baldenengo araua izango litzateke kate luzeen hartzea. Baina ikusi dugun bezala, hiru kasuetan sei karbono izango ditu kate nagusiak. Bale, orduan, urrengo araua horrelakoa gertatzen zaigunean da, erradikal kopuru gehien duena aukeratzea. Hau da, hau aukeratuz gero katena nagusi bezala erradikal bakarra izango nuke. Aldiz, urdinez edo gorriz aukeratutako hartzen badut, bi erradikal izango ditugu. Orduan, hau, azkena, deskartatuta dago. Bai? Beste bietako bat hartuko dut. Eta esan dugun bezala, biak berberak direnez, bai? erradikal eta erradikalen kokapena berbera denez, ba, edo zein erabakiko dut. Hau da, adibidez, gorriz dagoena. Orduan, bain erabakita zein den gure katena orain egin behar duguna da adierazi nondi kontatzen hasiko garen jakiteko ze karbonotan dauden erradikalak lotuta. Orduan, horretarako, egin behar duguna da beti, zenbaki txikiena eman erradikalei. Hau da, azten bagara kontatzen kate nagusia eskerraldetik, hau izango litzateke lehenengo karbonoa, bigarrena, iru, lau, bost eta zei. Orduan, izango genituzke, ba, garren eta bosgarren karbonoetan kokatuta. Baina azten banaiz eskumaldetik, hau da lehenengo karbonoa, hau da bigarrena, hirugarrena, lau bost eta zei. Ordan, kasu honetan, bigarren karbonotik eskegita gongo litzateke metiloa, eta hirugarrenetik etiloa. Ordan, ikusten dugun bezala, zeinekin geratuko gara, baukera honekin. Zenbaki txikienak emanez erradikalei. Eta orain, azken pausua geratzen zeigo, da zelan izendatu. Lehenengo, hemen adierazi dizudan bezala, erradikalak jarriko ditugu eta maieran gure katena izena. Orduan, erradikalak baditugu hemen metilo bat eta beste honetan etilo bat. Adierazi behar dugu ze karbonotatik lotuta dauden. Hori da lehenengo jarriko duguna ba, zenbakiekin. Eta alfabetoaren ordena mantenduz. Hau da, metiloa M esazten da. Eta etiloa Erekin, ez da? Orduan, lehenengo e datorrenez, lehenengo adiraziko dut etiloan ondagoen. Eta gero, metiloa. Orduan, jartzen dugu lehenengo, irugarren posizioan dagoela etiloa, ez da? Hemen, zenbakia eta izkiak banatzeko gidoi bat jarri behar dugu. Orduan, iru gidoia, etil, orain, etiloaz daukat bakarrik, badaukat lotuta, beste katenagusi bati, orduan, o hori ezabatu egiten da, ez da jartzen. Iru etil, ondoren izkia eta zenbakiak banatzeko berriro gidoia, bigarrenean daukat metilo bat, ez da? Eta gogoratu, orain hori kentzen dela, orduan, iru etil, bi metil, baditugu erradikalak jarrita, eta orain katena guzira pasatuko gara. Hau da, gure katena guzia, sei karbonoz osatuta dago. Eta alkanoa da ez da, orduan, ex, sei karbono dituelako, eta ano, exano. Eta jarraian jartzen dau da, izkiak batera jartzen dira, ez da, gidoiri jartzen. Bai, Naiz eta erradikalak eta katena guzia izan, guztia jarraian jartzen da. Iruetil, bimetil, exano. Hau izango zen, bere izena. Hemen daukagurrengo adibidea, ikusten duen bezala, karbono bakoitzak lau lotura ditu, hemen iru hidrogeno eta beste hau laugarren lotura, hemen daukagun honek baditu bat, bi, iru eta garrena izango litzateke hidrogenoarekin, hemen gauza bera, eta beste hauek ba, zehatxe iru, ez da? Bale, orduan orain, hasiko gara, lehenengo eta ben kate nagusia aukeratu behar dugu, hau da katerik luzeena. Orduan, azten bagara, dibidez, hau hartzen badugu, hemen baditugu, bat bi iru lau karbono. Beste hau hartzen badut, hemen ere lau karbono izango ditut, eta dibidez, aukera gehiago, adibidez, hau hartzen badut, lau ere, bai, hau da, aukerak ikusi behar ditugu. Baina, fijatzen bagara, aukera guztietan, bi erradikal izango ditugu gorriz dagoena hasieran jarri dudana lerrosu zen bezala bi erradikal ditu hemen eta piak daude erdiko karbonoetan. Urdin ez dagoena hartzen badut, ba, orduan hemen daukat metilo bat eta hemen beste bat erdiko karbonoei lotuta hemen ere bi erradikal. eta ez dagoen hartzen badut ere erdian daude beste bi erradika hauek lotuta. Orduan berdin za kasunetan, kassnetan zekaten nagusi hartu normalean ba, lerro zuzena dena, ezta, errezena, ikusteko. Orduan, izango litzateke, men berriro jarriko dut, CH2. ch iru, ch, bale, eta hori izango da gure katena nagusia. Orain, hasi bergara kontatzen, ezta, emateko erradikalei zenbaki txikiena. Baina ikusten dugun bezala, hemen dikazte naiz kontatzen, eskerretik bat bi garrenean eukiko dut lehenengoa, iru garrenean urrengoa, bai? Baina azte naiz beste aletik kontatzen hemen daukat bat, bigarrenean eta irugarrenean berriz zer ez da? Ordan berdin zaigu nondik kontatzen hasi kasunetan. Orduan, bere nomenklatura jartzeko, lehenengo erradikalak adira ziberditugu eta gero katena guzia. Igusten dugun bezala erradikalak berberak dira, biak dira metilo. Orduan, berdinak direnean jartzen ditugu batera, esan nahi dut. Metiloak non dauden adierazi behar ditugu lehenengo zenbaki bidez, bi eta iru komarekin banatuta zenbaki hoiek, eta orain izan behar dugu C erradikal den. Bi erradikal direnez, erabiltzen dugu di aurrizkia. Hau da, dimetilo. Bai, dimetil kasunetan, o oh, esabatzen da, dimetil. Iru metilo izango balira, ba, trimetil. Eta orain, jarri behar duguna da gure kate nagusia. Gogoratu, lau karbono ditugunez, butano izango da, bai? But, lau karbono, eta gero alkano, ano amaierarekin. Orduan, bi iru dimetil, butano. Jarraian. Jarri orain beste adibide hauen nomenklaturak. Orduan, lehenengoarekin hasiko gara, eta ikusiko dugu abertzein izango den gure kate nagusia. Hau da katerik luzeena hau hartzen badugu, barruan egongo dira, bat, bi, iru, lau, bost eta zei karbono. Fijatzen bagara, gauza bera izango da, hau hartzen badugu, hau da, bat, bi, iru, lau, bost eta zei garrena goian daukagun metiloa, edo gauza bera, bost garrena honaino eta zei garrena metiloa hartzen badugu. Bai, ikusten dugu, iru kasu hauek berberak direla. Baina badago beste kasu bat, ere printzipioz posible izango litzatekena. Eta da, onako hau. Hau da, hemen ere, bat, bi, iru, lau, bost eta zei karbono ditugu. Orduan orain, bi hauen artean erabakitzeko zeinekin geratu, kontuan hartu behar dugu, zeinek duen erradikal kopuru handiena. Orduan, urdina hartzen badugu, bere erradikalak izango dira etilo hau eta beste bi metilo hauek. Hau da, iru erradikal. Eta gorria hartzen badugu ere, fijatzen bagara, metiloak ditugu eta hau. Beraz, bi kasuetan ere, iru erradikal izango ditugu. Beraz, bi kasuetan erradikal kopuru berbera dugunez, berdin zaigu zein kate hartu. Adibidez, urdin hartuko dut, lerro zuzenean dagoena. Orduan, behin katen guzi aukeratuta, orain pentsatu berduguna da, nondik hasiko garen kontatzen. Eta horretarako gogoratu berduguna duguna da, ba, erradikalei zenbaki txikien eman behar zaiela. Bai, erradikalak, ba, lotuta dauden karbono hoiei zenbaki txikiena. Beraz, adibidez, azten bagara, eskerretik zenbatzen, hemen daukagu lehenengo karbonoa, bigarrena, irugarrenean daukagu etilo bat, lau, bostgarrenean izango ditugu bi etilo, eta hemen daukagu garrena. Ikusten dugun bezala hirugarren eta bosgarren karbonoan izango ditugu. Baina eskumatik hasiko bagina, hemen daukagu lehenengoa, bigarrenean izango ditugu bimetilo metilo hoiek eta laugarrenean izango dugu etiloa. Bai? Beraz, zenbaki txikiagoekin geratzen zaigunez, eskumatik zenbatzen hasten bagara, hori da egingo duguna. Gorriarekin geratuko gara. Beraz, orain izena emateko gogoratu lehenengo tabein erradikala jarri behar ditugula. Eta orden alfabetikoz. Hau da, etiloa lehenago joango da metiloa baino. Bai? E lehenago dagolako M baino. Beraz, bere izena izango da. Laugarrenean daukagu etil. Bosgarrenean ditugu bi metilo, beraz, bakoitzeko zenbaki bat jarri behar da. Hau da, bosgarrenean bi metilo ditugunez, bost, bost jarriko dugu. Bosgarrenean metilo bat eta beste bosgarren horretan beste metilo hori. Errepikatu egiten da. Eta orain esan behar ditugu zenbat metilo ditugun. Hemen ikusten ditugu bi metilo adirazita daudela, bosgarren posizioan, orduan di metil. Eta orain jarraian gure katena guzia. 6 karbono ditugunez, eksano. Hau da, lauetil, bost-bost, dimetil, eksano. Horain urrengora pasatuko gara, urrengoan, fijatu bergarena da, katen nagusia hartzerak orduan katerik luzena, ez da, berriz ere, beraz, kontatzen azten bagara, ikusiko dugu katen nagusia, kate luzena, hau izango dela. Hemen ditugu, sortzi karbono. Beste hau, aldiz, hartuz gero, bazei karbono baino ez dauzka. Orduan, Printzipioz geratu bergarena da urdin honekin, bai? Sortzi karbon horekin. Orain, erradikalei zenbaki txikien eman berzai ez da? Bera, sasten bagara mendik zenbatzen, izango dugu hemen, bat, bi, iru, laugarrenean, eta bosgarrenean, ez da? Zei, saspi, sortzi. Eta beste aldetik zenbatzen asten bagara izango dugu, bat, bi, iru, laugarrenean, eta bosgarrenean berriz ere. Orduan hemen arazo bat daukagu, ze bai eskumatik zein eskerretik mugituz gero, ba kokapen berean geratzen zaizkigu erradikalak, ez da? Bueno, onako kasu hau gertatzen denean, kasu egin beharko diogu orden alfabetikoari. Hau da, etiloa lehenago dator metiloa baino, beraz, irabaziko duena gorria izango da. Etiloari zenbaki txikiagoa emateko. Orain izendatzerak orduan, ez du hainbeste beste pentsatu behar izan ere lehenengo erradikala jarri behar ditugulako eta gero katena nagusia eta erradikaloiek kokatuko ditugu, bai, izendatuko ditugu beti orden alfabetikos. Orduan, bere izena izango da. Lauetil, bostmetil, oktano. Orain, egingo dugu alderantziz. Hau da, nomenklatura emango digute eta guk egin behar duguna da, formulatu. Orduan horretarako, hasi bergara beti kate nagusitik, kasunetan nonano. Hau da, bederatzi karbono egongo dira gure kate nagusian. Hoiek kokatuko ditugu. Orain, behin hori eginda, fijatuko gara zeintzuk diren erradikalak. Metiloak ditugu eta propil, bai, propilo bat. Orduan, nondik hasiko gara jartzen? Ba berdin zaigu, Beti ere errespetatzen baditugu zenbakien ordenak, berdin da eskumatik zein eskerretik zenbatzen hasten bagara. Zagaitik errespetatuko ditugulako gure zenbaki hoiek. Orduan, esaten digu, bigarren karbonoan bi metilo ditugula, ezta? Orduan, hemen jarriko dugu metilo bat, eta hemen bestea. Eta laugarren posizioan, bat, bi, iru eta lau, izango dugu hor, propilo bat. CHB, CHB, CH2. Hau ere goikaldean kokatu dezakegu. Izan ere lotura hauek bakunak direnez, simpleak direnez, biratzen egon daitezke. Bale, Biratu egiten dute, ez daukate arazorik. Orain bakarrik geratzen zaiguna da, ba, karbono hauek hidrogenoz bete. Gogoratu, karbonoak lau lotura kobalente izan behar dituelako. Orduan, lehenengo kasuan hemen, iru hidrogeno jarriko ditugu. Honetan, badago beteta, baditu lau lotura kobalente kasunetan guztiak karbonoekin. Urrengo honetan, baditu bi, orduan beste bi jarriko dizkiogu, hemen baditu iru, beraz bakarra jarriko diogu hemen, hemen bi, beste bi, eta azkenak zehatze iru. Eta bukatzeko egingo ditugu hemen adierazitako bi adibide hauek. Pizka bat desberdinak izango dira, fijatzen bagara hemen, ba parentesitartean izenak agertzen zaizkibulako ez Oda Odan ikusiko dugu horrek zer esan nahi duen. Azteko, egin behar duguna da kate nagusia dierazi, kasunetan dekano, eta hemen oktano daukagu, orduan hasiko gara lehenengoarekin. Dekano, amar, karbono. Horain, lehenengo egingo dugu, parentesirik ez daukana. Duan, hemen adierazita dauzkagu, iru erradikal ditugula. Irurak dira metilo, bai? Trimetil. Bimetil egongo dira irugarren posizioan eta bestea laugarrenean. Beraz, gogoratu, edozein lekutik azita, adibidez, eskerraldetik, ba, irugarren karbonoa hemen daukagu. Metilo bat eta hemen bestea eta laugarren karbonoan beste metilo bat, adibidez goikaldean jarriko dut. Bale, eta orain, bai pasatuko gara beste honetara. Honek esaten dit, laugarren karbonoan guzti hau egongo dela eskegita. Bai? Bale, orduan. Izatez, zer daukagu? Ba, katena baten barruan egongo dela erradikal bat, baina erradikal horren barruan ere katena guzi bat izango dugu. Zer esan nahi dut honekin? Ba, katenagusia, nagusia, erradikalaren katenagusia nagusia izango dela amaieran adierazita daukaguna. Hau da, daukagu propil bat eta propil horretatik bi metilo gongo dira eskegita. Beira, jarriko dugu horrela. Laugarren posizioa hemen daukagu, ez da? Bale, orduan, laugarren posizioan daukagu propil bat. Bat, bi, eta iru. Eta esaten digu, bi bi posizio horretan bi metilo ditugula. Bueno, ba, zer daiakin behar duguna? Ba, erradikalaren lehenengo karbonoa beti izango dela katen nagusira zuzenean lotuta dagoena. Eta gainerakoak, ba, ordenean. Hau bada lehenengo karbonoa izango da bigarrena eta azkena irugarrena. Bai? Ordan, zer Zer esaten ari da? Ba, kasu honetan, propil honetan, bi-bi posiziotan, hau da hemen bigarren karbono honetan, bi metilo gongo direla. Beraz, hemen jarriko dut metilo bat, eta hemen bestea. Orduan, gogoratu behar duguna hori da, ez da? Hau da, erradikalaren lehenengo karbonoa, lotuta dagoena katena guziarekin, beti izango dela lehenengo karbonoa. Bale, eta orduan orain, bakarrik egin behar duguna da, ba, bete, lehen egin dugun bezala hidrogenoekin. Ikusi dezagon urrengoa. Urrengoan katenaguzi bezala oktanoa daukagu ez da, sortzi karbonorekin. Bale, eta esaten digu, iru-iru pozizioan bi etilo ditugula. Orduan hemen jarriko dut, CHB, CH2, CH1, eta besteago ikaldean, CHB, CH2, CH1. Bale, eta orain esaten du, laugarren posizioan izango dugula bat metiletil. Orduan, hemen ere fijatu bergara, gure erradikalaren katen nagusi izango zena, etiloa izango zen. gero, lehenengo posizioan metilo bat egongo da eskegita. Hau da, lehenengo eta behin etiloa marrastuko dugu, bat, bi, bi katuko ditugu, eta gogoratu, Ba, lehenengo karbonoa izango da zuzenean katena nagusira konektatuta egongo dena, hemen daukagu bigarrena, eta esaten digu lehenengotik, hemen adierazita dago, lehenengotik metilo bat daukagula. Ordan hemen jarriko dut CH2. Horrela izango litzateke. Eta orain lehen egin dugun bezala, ba hidrogenoekin beteko dugu. Beraz hemen CH2, hemen CH jarriko dugu, Zagaiti ba, iru lotura dituelako eta laugarrena hidrogeno izango da. Eta besteak hemen CH ZH iru, ZH bi, hemen ZH bi, hemen kontuz, ze hidrogeno bat falta zaio, iru eta hemen bestea izango da hidrogenoa, ZH bi, eta azkena ZH iru. Orduan orain, ikusiko duzu amaieran, labur bilduta zeintzuk pausu jarraitu behar diren, alkano ardarkatuak izendatzeko eta formulatzeko.